Gai organikoetarako eta gainerakoetarako edukiontziak txartelaren eta mugikorraren bidez irekitzeko sistema berria jarri du abian Iruñerriko mankomunitateak. Helburua da batetik, gai organikoen bilketa tasa hobetzea eta, bestetik, edukiontzi desegokira botatzen diren hondakinen portzentajea murriztea. Kaixo, Andoni naiz, kanpainako heziketa taldeko kidea. Estalki marroia duen edukiontzira gai organikoak baino ez dira bota behar. Fruten eta barazkin hondarrak, haragiarenak, arrainarenak, esnekiak, sukaldeko beste hondar batzuk, etxekoetakoak edo elikadura hondakinak sortzen dituzten saltokietakoak, arrautzen oskolak, fruitu lehorrak eta maskorrak, dorezeintzako beste hondakin batzuk, hostoak eta lore berdeak edo lehorrak, kafearen hondarrak eta iragazkiak, tearen edo infusioen poltsatxoak. Birziklatu ezin diren hondakinak gainerako edukiontzira bota behar dira, hau da, estalki grisa duena. Besteak beste, sukaldeko papera eta paperezko espaizapi zikinak, higiene pertsonaleko gauzak, pixoialak, paper zapi guztiak, konpresak, erratzez garbitzean bildutako hautza eta beste hondakin batzuk, zigarrokinak, maskoten gorotzak eta gatuentzako hondarra. Oso garrantzitsua da gai organikoak zuzen bereiztea, eta estalki marroia duen edukiontzira ez botatzea hondakin desegokiak. Ondorengo tratamendua zailtzen baitute eta berreskuratutako gai organikoen kalitatea murrizten baitute. Etxean egunero sortzen ditugun hondakinen ia erdiak gai organikoak dira. Estalki marroia duen edukiontzira botatzen baditugu, hau lortzen dugu. Zabortegira hondakin gutxiago iristea, ingurumenean dugun inpaktua gutxitzea, eta hondakin bat baliabide bihurtzen laguntzea. Gai organikoetatik energia eta konposta lortzen dugu.